Kaixo, bideo honen bitartez, jadanik Moodleen eskegita daukazuen infografia honen azalpene datua egingo dut. Era honetan, soldadura prozedimenduetan agertzen den informazioaren nondik norakoak, nolakoak diren, jakingo duzu. Ikus dezakezuenez, infografioa bi orrialde desberdinetan banatuta dago. Orrialdea eta kesi honi sakatzekotan, bigarren orrialdera pasatzen zarete. Normalean, prozedimenduak bi orrialdez osatuta daude, beraz, logika dauka honek. Era berean, orrialde bakoitzak 3 atal desberdin ditu. Guztira 6 atal. Horietxek izan ohi dira, soldadura prozedimenduetan agertzen diren atalak. Araudiak horrela esaten duela. 6 atal hauek definituz, prozedimendua definituta geratzen da. Beraz, infografia honetan, ikusi alduzuenez, adibidez lehenengo orrialdean, 3 atal hauek agertzen dira. Preparazion edo junturaren xehetasuna nolakoa den, metal base edo oinarrizko materialaren xehetasunak eta aportazioa materiala. 3 atal hauek banan xehetasun desberdinak ikusteko gaitasuna daukazue. Nola? Gezi hauetan sakatuz, atal bakoitzaren zuma edo xehetasun edatuagoa topatuko duzuen. Adibidez, gezi hori sakatuz, beste infografia batera emango gaitu, eta bertan, agertzen den informazio guztiaren xehetasunak agertuko dira. Eskutxoetan gainean jarriz arratoia, azalpenak azalduko dira. Adibidez, AWS zenbakia aportazio materialaren izendapena da. Eta agertutako informazioan, onartutako marka komertziala ere agertzen dela. Era honetan, banan xehetasun guztia ikusiz, soldadurazko prozedimenduetan agertzen den informazioaren gehiengoa ulertu ahalko dugu. Soldadura prozedimendu desberdinak daude, baina orokorrean bi orrialde hauek eta 6 atal zehatz hauek dituzte. Hauek menperatuz, hauek ulertuz eta ondo interpretatuz, soldadura prozedimenduak ondo menperatzeko gaitasun edukiko dugu eta infografia honen bidez, bidea errazten zaizue.